Arratsaldeko 8:00 gaur emango zaio hasiera binakako beserie txapelketako final laurdenetako ligaxkako 9. jardunaldiari eta gaur hasiko da Luzaiden eta igandean amaituko da Gasteizko Hogeta pilotalekuan. Hasi aurretik gogora ezagun sailkapena nola dagoen une honetan. Dario eta Loza dira sailkapenaren buruan. 7 punturekin 5 puntu dituzte urren ez urren hiru bikotek, Salaberria Gaskuek, Peña Salaberrik, Muruaga Birondok eta Amiano Eskiro eta Muruaga Birondok. Amiano eta Eskiroz laurekin dira, 3rekin Senar eta Ugarte Mendia, 2rekin Zubizarreta eta Aranguren eta puntu bakarraren jabe Rekalde eta Bikuña dira azken postuan. Aipatu bezala jardunaldiari gaur emango zaio hasiera Luzaiden, eta bertan Salaberria eta Gaskue, Murua eta Eskuzaren aurka izango dira. Arkaitz Eskuzak Arkaitz Gabirondoren bere tokaioaren lekua hartuko du, eta aurrekoan Eibarko astelenan ikusi genuen, esku horiek ez zeudela batere ongi, Muruak ia berak bakarrik jokatu behar izan zuen norgehiagoka, eta hor gaur Arkaitz Eskuza aspaldiko partez txapelketan ikusiko dugu, denbora luzez geldirik egon behar izan zuen Laudioko atzelariak, orain gutxi berragertu zen, ez dute txapelketan sartu, eta etorkizun handiko atzelaria da, joan den urtean Zabalarekin batera lehen mailan Elordi eta Zabaleta ordezkatu zituzten, kasuan berak Zabaleta ordezkatu zuen, eta ikusiko dugu atzean teoria maila mintzat erritmoagatik eta Gaskuek dominatu beharko luke, Muruak lagundu beharko dio Eskuzari iruditzen zait, eta aurrean Salaberria fin dabil, zorroz dabil azken partidetan, Gasku ere, eta horregatik Salaberria eta Gaskue hartuko ditut gaur favorito. Bihar Logroñoko Adarra pilotalekuan, Dario eta Loza, Rekalde eta Erostarberen aurka, Bikuñak ere ez du jokatuko, Xabi Erostarbe hariko da bere ordez, jada pixkanaka ikusten ari gara, jardunaldiak aurrera doazela eta horrekin batera Gabonetako sasoi eta maratoi honen ostean pilotariak pixkanaka ere eskuetatik eta fisikoki eta arazoak izaten ari dira, eta hau beste zantzuetako bat Erostarbe jokatuko du. Dario eta Loza ikusten ditut hemen favorito, Carmelo sekulako maila ematen ari da atzeko kuadroetan, Dario ere asko jokatzen ari da, partida bat utzi behar izan zuen, Egigurenek Lozarekin jokatu zuena, Munitibarren Amiano eta Eskirozen aurka, eta hori 22 eta 19 galdu zuten, pentsa, hala ere partidan sartuta egon ziren, eta horixe izan da orain arte txapelketa osoan zehar galdu duten partida bakarra, Dariok eta Lozak beste guztiak irabazi egin dituzte, eta Rekaldek eta Erostarbek atzean ikusiko dugu, Xabi Erostarbek zenbateraino eutsiko dion Lozari, dominatu ez dio egingo, Loza kolpez luzeagoa baita Erostarbe baino, eta aurrean atzean ez baldin badauka abantaiari behintzat, Rekaldek gauza zailak izango ditu, hala ere ikusten ari gara, jarrerarekin, sartzeko gogoz apur bat tarteka behar bada prezipitatuta ere jokatzen ari da, baina hala ere Dario eta Loza ikusten ditut hemen favorito. Eta gero, Etxebarrin, bihar ere jokatuko dute, Agirrek eta Salaberrik Bakaikoa eta Arangurenen aurka, Agirre Peñaren lekuan izango da, Peñak lehen mailan jokatuko baitu, eta Bakaikoa Zubizarretaren lekuan, Zubizarreta eskuetako minez baitabil. Hemen Agirre eta Salaberri ikusten ditut favorito, aurreko kuadro horietan bi beserie mailan mintzat bi klasiko izango dira, lehen partida jokatuko dutenak, aurtengo txapelketan, baina urte luzez txapelketa hau jokatu eta biek ala biek behin baino gehiagotan irabazi dute. Hemen Agirre eta Salaberri favorito, atzean Ruben ikusiko dugu ea zer moduz bueltatzen den, orain arte pare bat partida utzi behar izan ditu, Peñak eta Morga Etxebarria maila oso ona eman dute, ikusiko dugu eskuin esku horrekin zer moduz itzultzen den
Fuenmaiorko atzelaria, ala badu frontisa baliatzen du, aurkariari gaizto jartzeko bada, Arangure baino gehiago da kolpez, horregatik, Agirre eta Salaberri ikusten ditut hemen favorito. Eta igandean Gasteizen jardunaldia ixteko, Senar eta Ugartemendia, Amiano eta Eskirozen aurka izango dira hemen Amiano eta Eskiroz ikusten ditut favorito. Naiz eta azken bi partidetan Unai Amiano hori apur bat gehixeago kostatu zaion, iruditzen zait, atzean Eskirozek Ugartemendiak baino berme handiagoa ematen du, egia da, Ugartemendiak Gasteizen jokatu zuen azken partidan, gaitzeko partida jokatu zuela, oso partida borobila jokatu zuen, atzean erabat mendean eduki zuen Inigo Bikuña, eta horrek noski Senarri abaguneak sortu, eta Senarri abaguneak sortzen bazaizkio Senar ez dabil barkatzeko, hala ere hemen, Eskiroz beste klase bateko atzelaria da, bermea ematen duena, aurretik pilotak luzatzen duena, kentzen duena, ez kolpe bizikoa, baina kentzen duena, horregatik Amiano eta Eskiroz hemen favorito. Hauxe beraz uste duguna, ikusiko dugu, ea zer gertatzen den, gero Salaberriak eta Gaskuek Murua eta Eskuzaren aurka luzaiden jokatuko duten norgehiagokaren analisia izango zuen.